Bazemen gizon bat, umeak ez zituela batetxo ere guztiko, eta bere andrea izatetik bere umeengan responsabilitate guztia gelditu zitzaion. Begira nola tratatzen zituen. Gara egingo da zoro! Baina eta ez dugu zentzara egin, eta gainera hotzan dian enten du kalean. Zer ez ditutik? Venga! Ez dira ez dira bizitza jakin. Bale, baina bihar kontatuko gara. Biharko gozak biharko, bale? Venga! Kaixo, egun. Kaixo. Zer gertatzen da zure? Arazoa zula. Guana bastante gutxi izan nire gure ama, eta nire aitak ordundik egiten dugu gure aitak eskubideen urraketa eta bazterketa eta hola, arrazoi gabe eta botatzegu kalea eta holako gauzak, eta usten dugu soluzioren bat egon beharko zara hartako. Bale, jende asko etortzen da holako arazokin, eta ni beti bi aukera bat ditu, zentro batea jutea edo zure aitak zuena eta jutela. Nik nahiago zentro batea juntzu. Nik ere gure aitakola igual segurenik bestela jarraituko tratatzen dut, hobeto zentro batea jutea. Zeozten gara da xin, bai, eta teoria prepauta eta hau eto gara. Eta firma gotxe. Eskerrik asko, baina mesedez. Bale, oso... Bai, hoi hitzeingo dugu. Bale, baina ja azka da, seguruna. Bale. Agur gordeko dut, eta... Nota bat jarriko diogu eta poliziaren gana joango gara. Oso ideia ona, guazen anzera. Hola? Zer da? Gaixota, ez gara gehiago etxera bueltatuko. Mila esker errekoso guztiagatik. Zure, zer da?